Kaixo guztioi. Pentsatu dut ipuintxo hau kontatzea. Ia gustatzen zaizuen. Baina lehenengo hitz magikoak esango ditugu. Bolo bat eta bolo bi, denok izili-zilik. Txibiri, txibirita, begiak zabalik, eta hoa itxita. Poliki, poliki. Gure txoritxoa bidai luze baten ondoren pausatu eginda. Zuhaitz baten ondoan. Eguzkiak zerua argitu du, eta poliki-poliki gure zuhaitza fruituz bete da. Begira, zenbat sagartxo zuhaitzean. Hara, egun baten, txoritxoak lagun bat topatu zuen. Eta txoritxoa hurbildu egin zaio. Kaixo, txoritxo, zure laguna izan nahi dut. Bai. Eta bion artean, ardartxoz adartxo, kabia egiten hasi ziren. Adartxo bat, beste adartxo bat, eta ara, bi arrautz, eta bapatean kri-kra, kri-kra, txorikume bat. Eta beste txorikume bat. Kri-kra. Oskola apurtu dute. Txoritxoak luzaroan jaten, jolasten, eta barrezka aritu ziren. Eta asko jan ondoren, zagar guztiak jan ondoren, handitu egin dira, poliki-poliki. Azkenean, iritsi da eguna. Eguna handia iritsi da. Txori txikiena lehenengo hegaldatuko da. Banoa hegan egiten. Eta laster jarraituko dio bigarrenak ere. Hegan egiten. Ze ondo! Eta poliki-poliki txorikumeek abia utzi dute eta joan egin dira. Agur, txorikumeak! Agur!